Natalia hangoa da, leku adberbioak nongo kasuan. Aupa lagun, ongi etorri. Baldakizu, Donillako bidea Euskal Herritik pasatzen da, eta aukera asko daude bide hau egiteko. Begira, argazki hau adibidez, Orreagakoa da. Pili, nire laguna, hangoa da. Erronkariko bidea egiten du beti. Hori Elizondoko argazkia da. Horkoak dira nire gurasoak. Horregatik, baztango bidea egiten dute. Ni hemengoa naiz, Irungoa, eta kostaldeko bidea egiten dut. Nongo azarazu, eta ze Doneiakoe bide egiten duzuzuk. Bideo honetan, Olaia eta Peio, bideo bat grabatzen ari dira Doneiakoe bidean. Natalia Erromesarekin topatuko dira. Kaixo, Natalia. Kaixo. Zer moduz? Pija bat nekatuta. Zenbat kilometro egin dituzu? 25. Ez dira, kilometro gutxi? Eta elastiko hori? Argentinako selekziokoa. Hangoa naiz. Entzun duzue? Natalia Argentinakoa da. Deskribapen simpleak egitean, jatorria edo jokapena adierazteko, lekuaren izena nongo kasuan deklinatzen da, edota leku adberbioak erabiltzen ditugu. Adibidez, Natalia Argentinako erromesa da. Esaldian, nongo kasuan dagoen izenaren atzean doan hitza, erromesa esan nahi ez badugu, A erabiliko dugu. Natalia Argentinako erromesa da, Natalia Argentinakoa da. Esan nahi ez dugun hitza pluralean baldin badago, kasu honetan Portugaleko erromesak, ak erabiliko dugu. Kasu honetan, erromes asko Portugalekoak dira. Beraz, esaldiaren egitura hau da, izena nongo kasuan. Go edo eko a edoak amaiera erabilita. Izena kontsonantez edo bokalez eta singularrean edo pluralean dagoenean aldatu egiten delako. Jatorria edo erreferentea ezagutzen ditugunean, aurretik aipatu ditugulako, hemen, hor eta han leku adberbioak erabiltzen ditugu. Nongo kasuan deklinatuta. Leku adberbioak kokapena adierazteko erabiltzen ditugu. Eta distantzia markatzeko ere balio dute. Erreferentea singularra bada, hemengoa, horkoa eta hangoa erabiliko dugu. Bi adibide. Ni hemengoa naiz, Irungoa. Eta Natalia hangoa da, Argentinakoa. Erreferentea plurala bada, ak gehituko diegu leku adberbioi. Beraz, hemengoak, horkoak eta hangoak. Adibideak orain. Erromes asko hemengoak dira, Euskal Herrikoak. Hori Elizondoko planoa da. Horkoak dira nire gurasoak. Udan jende asko joaten da Orreagara, eta hangoak aspertuta daude. Osatu esaldiak. Natalia Argentinakoa da. Argazki hau Orreagakoa da. Nire laguna, Pili, han goa da. Ni hemengoa naiz, Irungoa. Hori Elizondoko argazkia da. Hor koak dira nire gurasoak. Jatorria adierazteko, lekuaren izena
nongo kasuan deklinatzen dugu. Jatorria adierazteko leku adverbioak erabiltzen ditugu. Erreferentea singularra denean. Erreferentea plurala denean. Segi aurrera, laster arte!